arratsaldeko 5etan abordatzea hasiko da, eta Irutxiloko hitzatik gaira gerturatu gera parte hartzaileei galdera batzuk egitera. Ea zer esaten diguten. Oso ondo doa, nahiko lasai, betiko martxan, orduan seinale ona. Urtetik urtera gora doa, 1500 partaide inguru, eta 225 baltsa, baina gaur ere izen emate berriak eduki ditugunez, espero dugu 1600-1700 partaide ingurura iristea, eta 250 baltsa inguru. Euskara Aventura lehenengo taldea. Torri gara denok batera egiteko abordaia eta gara Euskal Herri oso gak. Hartu ditugu donuts batzuk txinotik eta oain nahi geha zeloakin juntatzen, si aguanta. Iola Etxea, inklusioaren paltsa. Zergatik? Geha elkarte bat, ari gehan alanean inklusioan, jende desberdinarekin, eta orduan, gure helburua da jende guztia sartzea paltsa honetan eta gizartean. Bigarren urtea, aurrek urtean parte hartu genuen ere. Gure urtea. 4 koltsonetekin, behan, gero buelta eman eta lona jarri, baina ikusiko dugu. Flotadorek erabilitugu aurten orduan, denak lotu, forma pixkat eman, eta... Zuen baltsak ze izen du? Hola. Zergatik? Hola izola. Harrera zaretik etorri gara. Eta orduan abordatzeko prest? Bai, gogukin. Euskal nervioza, baina gogukin. Ondartzara iritsiko zeate? Espero bai. Kalipso, zergatik? Egun bat, ez genekien izena, así que galdetu genuen ChatGPT-ari eta... Eta esan zigun, eta gustatu zigun, eta hori, kalipso, jazta. Zalagunekin egotea. Bai, hori da.